Kaixo, ikusi behar dugu ordenagailu erabiltzerakoan eta besteekin harremanetan jartzen garenean, sare sozialetan, edo korreoan, WhatsAppa, zemutatako harreman osasuntsuak komeni zaizkigun aurkitzen. Eta, putxo bat etiketa bat jarraitu da, etiketa digital egiten. Arau orokor batzuk jarraitzia komentatzen da, bai? Eta, bebai, aztertuko dugu putxo bat ze gertatzen den honetako komunikazio berria. Bene ezaugarri bat da, erantzuteko denbora oso laburra izaten dela, anonimatasuna beste bat, ez dakigun horrekin harremanetan gaude, ez dugu ikusten pertsona hori, orduan hor gertatu da profil faltsuak sortutako pertsonekin harremana edukitzea. Pero beste gauza bada hori gure askotan gorputza eta aurpegiak ez ditugula ondoan ikusteko zer nolako errazioak duen pertsona, gurekin harremanetan dagoen pertsona hori. Eta, sentimenduak adierazteko gaitasuna karta egiteko. Beste ezaugarri bada kulturartekotasuna. Mundu osoko pertsonekin harremanetan jarri gaitezke, eta pertsona horiek biziketa oso ezberdina, gure biziketaren ezberdineko izan daitezke, erditua, kulturaldetik, egoera ekonomikoa eta gauza guzti horiek komunikazioan eragina dute. Hor gaizki ulertuak egon aldira, borrokak, haserrea, eta kondizioa da zela idazten dugun eta zela interpretatzen dugun beste idatzitakoa. Gero lehen ezaguna, arautxo batzuk gaude, komeni babisabidea denok jarraitzea. Lehenengoa da, ez gabizela makina batekin, ez da, beste kaldia pertsona bat dagoela, eta guk idatzitakoa berdina daukala berarekin. Pertsona hori ez ikustea, momentuan edo ez ikustea zer reazioa daukan, gure idatzi duguna irakurri eta gero ez du esan nahi pertsona horrengan impacto bat ez duela izango, pero impactoa txikiagoa izango dela idatziz dagoelako. Orduan, gero beste gauzatxo bada, pentsatzen dugu lehengol batzutan interneten dela librea. Abendetan, lapurretak egiten diren moduan, interneteko munduan ere, bera baragualare, eta, ze deskarga, edo ze programa, edo, horrengo inbatida, eta principailuetan hori guztia oso arriskutsua da. Beste kontu bat idazterako orduan, komenidabe bai, neurri batzuk hartzia bata da, ortografia zeintzea askotan baldutasun handiarekin idazten dugu, kontutan hartu gara azentuak, hitzak guztizuzatu gabe, gero beste bada, letralarria bakarrik erabiltzea, oiukatzeko orduan horren, bizki interpretatu daitezkin noiz letralarria. Hori, ez da baitak eta, debate batera konzolatzen ditugu gure moduak eta gure hitzak eta gure tonoa, idazterakoan behar gauza dira. Gero, posta eta mezuetan, horretazio aro batzure badare
ez da, hasieran agurra, gainderan ere agurra, ez zuzenean hasiera mezua edo galdera bideratzen. Postal elektroniko mezua ere kontutan hartu behar da, eta alden eta zehatzagoena izan oso orokorra bada, agian ez da ondo ulertuko. Gero hori, orain gaur egun mezu larregi bidaltzen da eta jasotzen da. Askotan ez dute zertarako balioko. Batzutan barregarria direnak, ero atxeginak, ero ez dakit. Gauza kuriosoak, ero agian gezurrak direnak. Gauzea da, mezu bat bidaltzen dugunean, jasotzen duen pertsona denbora bat behar duela, erabili beharko duela horretan. Batzutan, sareetan nintzen denbora asko eskatzen du ero korreoa zabaltzea, eta mezu gehienak ez gero mezu asko ez dute zertarako balio. Gero hori kontuz egotzen dugunean zerbait, ero bidaltzen dugunean, ero irudeak, ero bideoak, ero bai mezu elektronikoekin, egotzen ditugu sarera, azkenean hori bertan geratzen dela. Ez gara guk ezin dugu batzutan irudi horiek hartuko duten bidea kontrolatu. Pentsatu behar dugu, hori dela eskolako tabloian egitea moduan, ez da sarera egotzen duguna. Hau da, benen begietara ikusteko moduan beratzen da. Pero emotikonoak asko erabiltzen dira, horrek apurtxo badira lehen esatuguna, ez da, sentimentuak alde batera geratzen dira, zaila da batzutan idatzi sentimentuak adieraztea, eta emotikonoak zentu horretan lagungarriak izan daitezke. Eta da profiliarena, hoxe, ez dela konbeni noiz profil batzurik sortzen. Hau izango litzateke apurtxo bat hasiera, ez da, eta digitalaren hasiera. Konbeniko litzateke zaigu federo,